Badira bakardadean sufritzen diren zauri ikusezinak. Itz, keinu, jarrerak, ukabilkadak bezala jo, zauritu eta min ematen dutenak. Bakarrik sentitzen bazara, irtenbiderik gabe, indarkeriaren biktimei arreta integrala emateko taldeok, zure ondoan gaude, bizitza hobe baterantzko atea irekitzen laguntzeko. Emakumearen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. I'm so Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.